zato zartzen erri aldera, bestin hartzekin jolastera. Zatoz bizikletan ibiltzera, eta hartz lagun pila ezagutzera. Bestein atza jostagarriak dira, zuaitz baten gainean dute etxea. Bestein hartza, etxeko lanak hartzen etxea, egiten dira elkarlanean. Zatoz txotxongiloak ikustera, bestein hartzen eman aldira. Ez diriko zoena daukate beti, elkarrekin jolasean alai eta pozik. Bestein hartzak, bestein hartzak. Lagun taldea, bestein gogoko izan nahi duzu. Saia zaitez izaten beti-beti zu! Errazkine, pospoline, eman musu panpinei, sugeei eman ezkero, zenbat pikor da gero? Bat, bi, iru, piper mina! Hau ez da bat ere mina! Berria, ona etorri da bizitzera. Arropa aparta du. Bizikleta ere aparta da. Eta musika aparta entzuten du. Eta begira neskak, uztaiak ditu belarrietan. Guazen kaixo zetera. Kaixo, bersten naiz ni eta hauek bini militarizi. Ni Hilari naiz. Soka saltoan ibili nahi gurekin, Hilari? Txantxetan ala, hori umeen jolasa da. Baina galtza mantala roxa hori taileko begizta ikusita, ez zinukatu mea zarela. Eta izena ere berezia izan behar noski. Prestatu! Prest! Itxaron! Mesedez! Barkatu, ama, baina zure azenario gozoak paregabeak dira. Aizu, ta nire indio jarbikaina zer ez da paregabea ala? Hartzen herrialdeko onena. Zure arrebarentzate ez ordea. Ez zaude goseak? Ez, ama. Zer duzu, lastana? Zerra, Hilarik. Nire galtzaite izenari barre egin dieta soka umentzat dela dio. Nor da Hilari? Neska berri bat oso arropa polita darama, xingola bat buruan eta musika entzuten du. Eta ustaiak ditu belarrietan. Ama, zure ustez soka umen jolasa da? Ez dut uste, baina nik edo Hilarik uste duguna baino askoz garrantzitsuago da zuk uste duzuna. Zure uste soka umeen jolasa da? Ez. Hori daba garrantzitsua, zu zeu izan eta besteek onartuko zaituzte. Mil eskerra, ma. Au. Errauskine, pospoline, eman musu, panpinei, sugeei eman ezkero? Kaixo, neska! Atxegin nire arropa? Bai, baina ez alda Lizirena bezalakoa. Bai, joan behar dugu. Oso politak neskak. Morea primeran doak izukueni. Zalantzan egon aiz berde batekin. Berdea apolerdea. Ez da dotorea. Ez? Nik ere ez dut berdea txegin. Kaixo, Kuini. Kaixo, Hilari. Eta bazatozte jolastera. Umeen jolasa dela san izun atzo, ez da? Nork nahi dibili soka saltoan. Ederki, nik beste ideia bat dut eta
Guazen esne dendara joguri zozki batzuk jatera. Ados? Ideia bikaina! Guazen! Baina, ez dut bizikleta ekarri. Uau! Izozki batzuk baino ez dira. Haizue, itxagun! Laguna galdu bazenitu bezala zaude. Galdu ditut Lizzy, Millie eta Queenie. Orain Hilariren lagunak dira. Baina zureak ere bai. Janzkera berria dute hirurek, Hilarirena. Eta esne dendara joateko esan die jogurri zozki hartzera eta joan egin dira. Denak ni izan ezik. Lizzy, Millie eta Queenie nire lagunak izan dira beti. Zergatik joan dira Hilarirekin. Tira, Hilarik laguntalde bat antolatu du antza eta parte hartu nahi dute. Saiatu ez haserretzen eurekin. Saiatzen naiz ba, baina ez zait gustatzen kanpoan geratzea. Hori ez zaio inori gustatzen. Zer egin dezake ama? Zu zeu izan, egin dezakezu nonena da. Zaude gustura zeure buruarekin. Ama, futbolean ari nintzen da begira. Berriro? Josiko dizkidazu, mesedez. Noski, utzi josteko makinaren ondoan. Mil esker. Amatxo, behar bada, arropa berria egingo didazu ezta. Baina ez galtza mantalata parpailari gabe, eta begiztaren orde xingola nahi dut. Zure lagunak bezala jantzteko? Zeukori nahi baduzu? Bai. Ederki, baina laguntzailea beharko dut. Zen zaizu? Atxegin dut ama, mila esker! Ara, oso arropa polita! Oso polita! Oh, baina, berdea da, eta berdea, apolerdea! Arroxa, neska pampoxa! Berdea gure xedea. Haze hondo, deno gaudeta. Eta musika ekarri dut Britani hartza. Nire gogokoena. Eta nirea. Aupa. Eta Backstreet hartzak zer? Nik nahiago ditut. Eta nik ere bai. Zera, niri ere gustatzen zaizkit Hilari, baina gian hau entzunaiko genuela pentsatu. Backstreet hartzena entzungo dugu. Ando iruditzen zait atxegin ditut Backstreet hartzak. Egia esan ez zait gustatzen Britani hartza. Ez da niri ere. Ez da niri ere. Ez da ona. Elastiko horia erosiko dut. Horia zoragarria. Bai ba, nire gogokoena. Nirea ere bai. Horia polita da. Aize, guazen esne dendara jogurri zozki batzuk hartzera. Ez. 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 Oh. Eta orduan zeir ditzen. Ez. Gurekin ibili nahi espaduzu zoaz nahi duzuna egitera. Zeure kaxa. Ederki ba, entzun dezagun berriz Backstreet hartzena. Aizu, txiki, gustatu zaie lagunei arropa berria? Baietz uste dut, baina Hilariren laguna izateko ez da nahikoa bere estiloko arropa eramatea, ama.
Hilarik esaten duena egin behar da, beraz, egun osoa pasa dezakezu eserita, kanta bera entzuten behin da berriz. Ez daukazu futbolean ibiltzerik edo soka saltoan. Nire lagunek ondo pasatuko dute agian, baina nik ez. Kitxo, ez zait gustatzen besteak bezalako izatea. Ni neu izatea dut atxegin. Zer egingo dugu arropa berriarekin? Oh, jantziko dut. Noiz bait, baina gaur ni neu izan nahi dut. Asko posten naiz. Zure laguntza behar dut. Eta nire soka ikusi duzu? Pospaline, eman musu panpinei, sugei eman ezkero, zenbat pikorta gero? Zoazte ba, begiztan dere nioarekin jolastu nahi duena ez da nire laguna. Ondo pasatzen ari da itxura denez. Eta nik ez dut aspaldi horren ondo pasatu baizue. Barkatu esan dizudan guztia, eta oso izen polita duzu. Kontua da. Ez dakidala saltoan ibiltzen. Erraza da. Irakatsiko dizugu. Guazen. Egan egin. Asmakizun guztiak ditu, norbaitek buruan piztu. Zuen asmakizunak eskolakideen aurrean aurkezteko aukera izango duzue. Zenbat eta legin handiagoa egin, hainbat eta nota hobea. Aizu, Freddy, sumendi bat egin genezake bion artean, zer diazu? Ideia bikaina, aizu, ados. Barkatu, baina gauza batez egiteko eskatu behar dizuet, sumendia. Oraindik ere sabaian ditugu azken erupzioaren hondakinak. Aurrez zinigarri gelatinaren erreakziotan orabideari. Hala da. Beraz, sumendirik ez. Beste gauza harrigarriren bat pentsatu beharko dugu. Artzandi erakundera joan gaitezke ideiaren baten bila. Bale, eskolatik irtendakoan. Kontxo, begira horri. Hori zortea, Wilbur eta Orwilbur baita nahiak izatea. Bai horixe, zoragarria izan behar du lehen egazkina asmatzea. Horrelako zerbait asmatu nahi nukenik. Nire ustez asmakizun onguztiak asmaturik daute. Enator batzuekin, mutilak. Asmakizunak ez dira inoiz ere agortuko. Pimpilin irakaslea! Ruaitan haiek lehen egazkina asmatu zuten, bai, baina horretan oinarriturik beste batzuek modelo lasterrago eta hobeak asmatu dituzte. Orbil eta Wilbur Wright harriturik geratuko lirateke egungo egazkinekin. Izan ere asmakizun bakoitzak, atea zabaltzen die beste asmakizun batzuei. Aizu, Freddy, eta saiatzen bagara egazkin berri bat asmatzen? Guk, egazkin bat asmatu? Bai! Berstein da Freddyren prototipoa izango da. Freddy eta Bersteinen prototipoa? Berdin zait, tira, guazen lanera. Agur irakasle. Urren arte irakasle. Mil esker laguntzagatik. Ez horregatik, mutilak. Eta zorte hon. Berstein da Freddyren zazpigaren prototipoa. Aireratu! Oh, berriro ere. Saia zaitez honekin. Baina hau betikoa da. Modelo hau egiten dugu hartz txiki guztiok. Aldaketa batu. Begira, egoen izkinak tolestu egin ditut. Ez du balio. Asmatzaile izateko zeharo bestelako gauza bat asmatu beharko genuke.
Eta nola lortuko dugu hori? 11 modelorekin saiatu gara, ta ezertxo ere ez. Zergatik ez dugu egiten jaurti beharrik ez dagoen paperezko hegazkina? Zer, jaurti gabe egan egiten duena, baina hori ez du inork ere egin. Mugi Orbil, lan handia duguta. Ederki Wilbur. Prest, Freddy. Ui, Orbil esan nahi nuen. Prest, Wilbur. Urratxan dia egingo dugu paperezko hegazkinen munduan. Behar bada bulkagailu handiagoa behar du. Bulkagailu gehiago beharko ditu agian. Egin ditzagun ba! Txokolatezkoa? Bai, mesedez. Hegazkinak egite oso goxoa izan daiteke. Ezkerreko eta eskuineko bulkagailuak? Prest! Erdiko bulkagailua? Prest! Freddy eta Bernsteinen 15. Prototipoa aireratzeko prest! Oho, berriro ez! Zerbait okerrari gara egiten. Baita badakizu zer den, osmatzaile izaten saiatzea. Jakitatea falta zaigu. Ai, ziur asko, guazen zure txera klip daimanekin zerbait egitera, Freddy. Ez dut uste zientzi proiektu oso aurreratua egingo dugunik. Zero ateratzea baina hobe izango da. Egia da. Aitak iman handi handi bat du lantokian. Ederki, klipak baino ez zaizkigu falta. Klipak eta ideiaren bat proiektua interesgarria izan dadin. Hori batez ere, bai. Begira, zertan dabil Pinpirin irakaslea? Kaixo, irakasle. Kaixo. Kaixo, mutilak. Garai zatozte nire azken asmakizunaren aurkezpenerako. Amaitu dira belarra mozteko nekeak hartzen herrialdean. Belarra mozteko alda ala? Eta nola gidatuko duzu eskulekurik ezpadu? Ez du behar. Esan egingo diot nora joan behar duen. Zer, ahoz esango diozu? Hori data. Ahozko 300 agindu baino gehiagori erantzuteko programatua dago. Ze iruditzen zaizue? Itzel! Kontxo! Erakustaldia egingo dizuet, zatozte nire ondora. Ahotsak aktibaturiko 18. Belar moztekoa, Pinpirin irakasleak asmatua. Piztu sistema guztiak. Sistema guztiak piztuta. Prestatu xaflak. Xaflak prest. Moztum, aurrerantz. Aurrerantz mozteko prest. Ara, badabil da. Aizu, eta loreak mozten hasiko balitzer. Loreak mozteko prest. Oh, nire petuniak. Petuniak mozteko prest. Atzera, geldi zaitez. Agindu okerrak, ezin ditut bete. Gelditzeko, gelditzeko esan dizut! Itzali! Itzaltzeko prest. Aldaketa batzuk egin beharko dizkio tinola ere. Embarkaidazu Pinpirin irakaslea, enuen loreak esan behar. Ez, Freddy, ez. Hobe izaten da utxa kasieran nagertzea. Behar bada 19. Prototipoa izango da, ona? 19? Okerri bili diren 18 modelo egin dituzu, ez duzu inoiz amore ematen? Asmatzaileak ez du inoiz amore ematen, zegertatuko zen Ruaitanaiek amore eman izan balute. Ruaitanaiak ez ziren klip da imanetara pasatuko. Ez horixe. Aizue, eta zer moduz doa zuen paperezko hegazkina? Arazotxo batzuk ditugu oraindik. Baina ez dugu amore emango. Hori data, asmatzaileok sinetxi behar dugu gure ideietan, ziur nago arazoak konponduko dituzuela. Zenbat denbora behar da asmakizun bat erabat gauzatzeko, irakasle? Ez dago hori esaterik, batzuetan denbora pila behar da, eta beste batzuetan berriz begien itxi ireki batean lortzen da.
Benetan? Lehen bailen itzuli behar genuke lanera, ez da, Wilbur? Bai, Orville. Eskerrik asko, irakasle. Gero arte! Agur, irakasle! Agur, mutilak! Gomazko xingola lodiagoa behar dugu. Eta luzeagoa ere, bai? Bi jarriko ditugu, Freddy. Indar bikoitza emango dio horrek. Eta biadura bikoitza lortuko du. Eta noski, bi aldiz lasterrago erori da lurrera. Bina gomako bi bulkagailu jarriko ditugu oraingoan. Ederki, baina nik erabilitako bulkagailuak jarriko nizkioke. Ez zait tripan izozki bakar bat ere gehiago sartzen. Ez da niri ere. Zertan zabiltzarre ba? Angelaren urte betetze festa antolatzen. Pampiñari egin behar diozu urte betetze festa? Aha, hir urte beteko ditu. Lagunduko didazue? Geroago agian, oso lanpeturik gabiltza orain. Ederki. Yup. Eureka! Hori data! Eskerrik asko, paperezko hegazkin berri asmatzen lagundu digozu. Benetan? Beraz urrengoan bulkagailua goian jarri genuen, helikopteroetan bezala. Oh! Asmakizunak eienetan, ez dira lehen aldean ondo ateratzen. Ez da hogei garrenean ere. Ez, eta gero globoak bulkaturiko hegazkina egin genuen. Globoa hegazkinaren motorra bezalakoa da, baina ez du erregairik behar. Kontrol dorrea, kapitainari daizketan aireratzeko pres gaude. Kontxo! Oso lan ona egin duzue. Zuen hegazkinaren arrakasta kauxe erakusten digu, mutilak. Aurrenekoan lortzen ez baduzu, saiatu behin da berriz. Aholku bikaina! Berriro saiatuko naiz nire asmakizuna egiten. Zomorro gehiago jarri behar ditudala uste dut. Tantai, brokolia desagerarazteko biderik eraginkorrena zeuk jatea litzateke. Ez dago ezer errazagorik? Ha, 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 ha